Ikasturteko lehenengo guna izan dugu. Bai, primera. Eta zer modu? Nik irakasle berriak ditut. Begira, musika aurten Mikelek emango dit. Gorputzezik eta Amaiak eta tutoreari berria dut, Jesus? Badakin orden, iaz nire klase mantzian. Jesusen, lehizakoa ez da? Bai. Oso jatorra da ikusiko duzu. Ba nire gelara izue, bilagun berri ditu, bai. Etorri dira, Hasi Marokotik izue. Eta Siana ere Bilbotik. Ze ondo. Eta nik aurkezpenean bertso eder bat bota dut. Zea raroa, Martiber, bertxotan. Ai, maitiak, zuek ere, izango zenuten ikasturteko lehen eguna ez da? Bidali, ikasturteko lehenengo argazki edo marrazki bat, irrien lagunak punto eusena.